nahiko trasteatu helduzu Omega-T-rekin. Bueno, orain Excerekin trasteatzen hasiko gara. Ikastaroaren bigarren atalara iritsi zarete, eta atal honetan noski, Excel learningen erabilpenaren inguruan arituko gara. Oinarrizko ikastaro bada, 10 ordu baino ez ditugu horretarako, beraz, ez espero tresnaren funtzionalidade guztiak ikustea edo sakontzea, naiz eta gehienak aipatuko ditugun. Gure helburua beste bat baita, azkenean oinarrizko maila bat lortzea, autonomia maila bat, gero zuek, zuen kabuz, sakondu ahal izateko nahi baduzue behintzat. Horretarako gogoa piztutzen badizuegu eta horretarako aukerak ematen badizkizuegu, oso pozik egongo garela esan behar. Ikastaroaren ardatza hortxe, topatuko dituzuen, horberago, topatuko dituzuen unitateetan dago, baina horretaz gain, azpimarratu nahiko nuke alde batetik interesgarria dela, batez ere ikastaroaren hasieran imaginatzen dut hor agian korapilatsuena izan daitekela Excelen instalazioa, naiz eta abisatzen dizuedan oso gauza simplea dela, azken finean bakoitza daukagu aparatu bat, eta aparatu horren goraberak nolakoak diren eta programa instalatzekoan zer gertatu daiteken inork ezin du aurre ikusi. Baina bueno, behintzat hori pasata, nik uste dut edo hori pasatzeko besateko oso interesgarria dela kontuan hartzea hemen behian ere daukazuen foroa, non zalantzak eta bota izango dituzuen eta noski erantzuna jaso. Eta gero beste aukera bat ere eskaintzen dizuegu ikastaroan, alegia egunero, ordu betez edukiko nauzue chatgelan, edozein konsulta edo edozein galdera erantzuteko prest. 2 kanal horiek izango ditugu ikastaron zehar, elkarren berri edukitzeko eta horrekin moldatuko gara. Horretaz gain, esan bakarrik edo bukatzeko besateko, azkenean ikastaroaren bukaeran lantxo bat egin beharko duzuela eta lantxo hori noski Excel pakete bat burutzea izango dela, eta horren inguruan, gero feedbackak jaso eta ebaluazioa egingo dugula. Baina, horiek ikastaro bukaerakoak izango dira, oraindikan astebete duzue bigarren atala honi ekiteko, eta gero oraindikan beste 10 bat egun zuen proiektuak prestatu ahal izateko eta gauzatzeko, bai. Orduan, lasai, eutsi goiari, eta esandakoa, edozein zalantza edo galdera duzuela, behian duzue, bai foroa eta baita ere chatgela. Bueno, aio.